Arratsaldeon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Kantabrian gara gaurko honetan, Santanderren, CaixaBank bandera dugu jokoan, bai emakumentzat eta baita ere gizonezkoentzat. Emakumentzat 3. jardunaldia da, gizonezkoentzat 7. Ez dugu izugarrizkoa izetea, joan zen larumatean Koruñan bezala, baina izetxua badago. Prebizioa dio 20 kilometroko abiadura edo izango duela. Olatua ere bai, metro terdiko olatua iragarrita dau eta estropada eremua ikusita, interesgarria gaurko estropada. Ez bakarrik kirol arlotik ikusita baita ere, hemen estropada eremuak eman dezakena aztertuta, izango duelako mamia, hala uste dugu gaurko estropada hone. Ea zer dioen gure adituak, Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon. Baita zuri ere, Mikel. Zeitxura hartzen diozu gaurkoari ba? Bueno, azkeneko 3 estropadetan, estropada eremuak estrenatu egin ditu, pasaden astean Akoruñan, arezen ere bai, honek itxura oso ona dauka. Eraberritua, hau ere, estropada eremu hau ez da berria, baina eraberritua balitzen kokapena, behar badalen kale horrek ekarriko du keskaren batez? Bai, batez ere, nire iritziz antolaketakoek arrisku gehiegi hartu dutelako. Estropada eremu hau berbera, kale bat aruntzago eraman da, iruditzen zait, asko hobeto egongo litzakela, hemen nire iritziz eguraldi kaskarragoarekin, gaur ez dirudi baldintzak oso txarrak izango direnik, baina arrisku handiak hartu dituzte. Gainerakoan, bete-beteko itxaso eremua, kanpoko luzeetan baborra murati sartuko zaie, zera haizia bezala itxasoa eta barruraka berriz, estriborretik eta gainerakoan, aipatuko nuke, gaurko estropada bai, baina bihar beste bat izango dutela, aste artean Euskadiko txapelketa hori da. Beraz, errotazioak eta guk ikusi eta ez dakizkigun gauza asko erabiliko dituzte, entrenatzaile buruan ebiliko dira. Dudarik gabe. Bueno, Sara Gandara agurtuko dugu, gure lankidea hementxe da presteta, gaur alai egun berezia du eta bere urtebetetzeguna, sorionak Sara, arratsaldeon aurrera. Eskerrik asko, Mikel, arratsaldeon ikusentzule, hementxe gaude Santanderren estropada eremu berri batean jokatuko da gaur Eusko Label Ligako estropada puntuagarria, baita Eusko Tren Ligako 3. jardunaldia ere, hortxe elkarrizketak egin ditugun tokian, hain justu ere, jendeak eskatuta edo hobesan da, zai, gaurko estropada eremunek zer ekarriko zuen, eta egia esan, batzokin eta bestekin berbagin dugu, eta indarberrituta etorri direla batzuk Galiziatik hori esan beharrik ez dago. Zeuek ondo aipatu bezala eguna izentzua daukagu, baita freskoa ere bai, 20 graduko temperatura baitugu, itsasoa ere mugituta dago, eta ikusiko dugu gaurkoak zer ematen duen, gu hementxe gaude, ordezkarien armaia honetan, badakizu estropadan zehar haiekin hitz egiteko aukera izango dugula, eta gaurkoan tamanez uretara ez gara joango, baina edonolare protagonisten hitzak beti ekarriko ditugu. Bai, gaur hemen Madalena inguruan dugu, gure tokia, ikuspegia ederra, baina arkaitzak ere bai, eta ontziak hartu eta traineruen inguru horretara joateko urrutitxo mugitu behar, eta horregaitik ezin gaur protagonistak bertatik bertara elkarrizketatzea izango dugu aukera bihar pasaia, zalantzarik gabe. Emakumeen Liga, Eusko Tren Liga 2 jardunaldi jokatu eta aurreka handia, San Juanek bat, Ibaikak beste bat, 7 puntu bientzat, Oriok lau, Donostia Arraun Lagunakek 2. Eta festa giro ikaragarria hemen Madalena inguruan, aste berezia, kontzertuak ikusi, nolako prestaketa dagoen, eta tira, ez dugu hondartza giro zoragarririk, baina hondartzan bada jendea, Sardinero inguruan, eta, bueno, nolako hiriburu eder batean, non nahi, pasa daiteke hemen arratsalde eder bat, Ibon. Bai, eta gainera Santiago Zaindariaren festak ospatzen ari dira, Euskal Herrian hainbat lekutan bezalaxe, eta hemen egia esan panorama harrigarria dago. Eta egia esan estropada eremua ere, itxaso zabala da, hasi eta buka. Halaxe da. Bueno, emakumeen ontziak ari dira prestatzen, lehen kaletik Ibaika arituko da, bigarrenetik Donostiarrak, Arraun Lagunak, Arraun Elkartekoak, 3. San Juan darrak eta 4. Orillo. Eta San Juan darrak ari dira orain, ez da txartuta prestatzen. Eta Ibon, zailtasuna, datorren olatu horrek, ez da? Hori da, aurkezpenean esan da bezala, orain kanporako luzean, baborra muratik, sartuka zoie, eta bestetik Mikel, korrontea, ur bizitan gaude, eta gaur, guk nahiz eta ez ikusi, gaur korronteak asko eta asko tirako. 98ko koefizientea dugu, oso altua. 5 gutxi inguruan izan da, itxas bera,
Itxas gora. Erre. Bandera txuria orentxe. Begira Ibaikako estriborrak abantean. Bandera gorria, bai! Balekoa. Abiatu dira Laura. Eta Ibaikak batipat, olatu hori gainditu. Eta badoa hor lehen kale horretatik. San Juan eta Ibaika jadani segundutxo bat hartuta. Orio eta Arraun Lagunak hortxe dira baita ere. Hasierako txampa. Gora berari gabekoa. Gogoratu, bi luzez aboga bat. Itxas 1000 bat eta erdi. Luze bakoitzean 1389 metro. Eta aipagarria, izearen abiadura 10-11 kilometro. Bueno, guazen aurkezpenekin hemen Ibaika, Madalen ontzian. Prestatzaile lanetan Barbado, Naroa Galdos, patroi lanetan. Nabarmen, Ibaika, emaitzi eta erreparatuta, beti gora datorren taldea. San Juanen nagusitasuna bateletan, treneriletan eta negu eta udaberrian erabatekoa izan da. Eta orain badirudi, emaitzak aztertuta, Ibaika gertuago dabilela. Eta, beste kontu bat, ateratzeko, lehenbiziko minutu erdi 40 segunduan, lehenbiziko kaleak badirudi, urak zikinago daudela. Tartea zabaltzen ari da San Juan, 2 segundu Ibaikari, hori 4, eta Donostiarra 5 segunduko atzerapenarekin ditu. Oso garrantzitsua, ikusita lehen bi jardunalditan, San Juan Ibaika, Ibaika San Juan, lehia bizian izan ditugu. Buena Arraun Lagunak hemen, Iriarte prestatzaile, eta Andrea Astudillo patroi lanetan, eta hauentzat garaipen bat izan da, lau honenetan sartzea, hemen 8 estropada hauetan aritzea, Donostia Arraun Lagunak entzat, ikaragarrizko lorpena da, Ibo. Aurre denboraldian, hirugarren lekuan dabilen, Orioren inguruan gerturatu ziren, eta ea orain, benetako lehiak eta izan nola moldatzen dira. Horrek ikusten dugu, erdiko palkarekin, eta palkari tapaki zuria jarri eta Donostiarra. Orio eta Arraun Lagunaken artean 2 segundu ditugu, eta San Juan estropada egiten hasieratik. Eta ikusten ditugu, olatuarekin, momentu batzutan, Zamuluka eta estropada eremua oso polita dago, neurri egokian. Ez dago arriskutsua joan zen astean Koruñan izan genuen bezala, baina mamitsua bai, lanerako hor badago gaia. Zoragarria eta gaur, abantaila bat izango dute, itxasoa eta izeak norabidea beretik jotzen dute, askotan nahaztu egiten dira, gaur alde horretatik abantaila txori edo badute. Begira hemen, San Juandarren palka berezi hori. Tarteak gaur, itxaso zabaleko estropada izanik, handi xamarrak, 3 minutuko lana, eta begira nolako tarteak ditu. Bueno, eta Oriotarren aurkezpena ere bai orain, hori dagokionez, Zabaleta, prestatzaile, Nadeta Agirre patroi lanetan. Eta esan dezagun, gaur Oriotarren ontzian dugula hor kamaratxoa. Eta helikoterotik ere irudi benetan zoragarriak izateko moduan garela ego. Eta begira mendik, irudi honetatik nola ikusten dugun esate baterako palkarik ez, pestañatxoa eta ordezko Arraun ere bai nola daramaten. Orio Ibaikari usten ari zaio, irtera honetan, 2 segunduko tartearekin. 2 segundu, eta alderantziz Arraun erori da pixka bat, 13. Bueno, protagonista bat, Eli Pescador, ekarriko dugoraren pantailetara, Ibaikako arraunlaria. Aste honetan ikusiko zenuten, Eusko Labeligaren web orrialdean, eta nola bi aizpekin protagonistak diren aizpekin elkarrizketa izan den, reportajetxoa, bata Ane, San Juandarrekin eta Eli Ibaikarekin. Eli Pescadoren hitzak orain zuen. Gaurko estropadara gogotxu hor gabiltza lehenengo postuan, San Juanekin empatatuta, eta ikusiko dugu, gure helburua alik eta goien ibiltza izango da. Badakigu gaurko estropada eremua ez dela bat ere erresa izango, estropada zaila ziurrenik, baina alik eta hoberen arraunitea, buruakin, eta ea emaitza nola ateratzen den. Aurkariak beti fuerte ikusten dira, eta gainera aurten nik uste emakumezkoen arraunan poztekoa dela,
maila asko igo dela eta ekipo asko daudela hor goian borrokan. Eta hori ez da bat ere erraxa izango inorentzat hemen irabaztea. Seguro irabazten duenari beste ekipoek zaila jarriko dietela, hori seguro. Eta izerdia bota beharko duela. Hemen ditugu arraunlariak, balizak hurbil, 5 minutuko lan egin dute. Oan eginda, arroxen ontzia, oso ondo. San Juan darrak, errenta ikaragarria bildu dute luze honetan. Arraunketa ikeragarri bukatu. Inolako presari gabe batelerak. Ziagoak gurutza duta sartzen duten. Hortxe doaz, Maialen Arrazola prestatzaile, hanketik arraunean. Eta garbi, 5 eta 30, errenta ederrarekin. Txukuna itxia. Ibaikaren nire ustez, azkarragoa. Ibaika eta Orioren artean tartea oso txikia da, Begira Ibaikan oran, Mikel. Bai, noski. Ustez propio. Begira Ibaikaren maniobra. Lehenbiziko kaleari ziagoa eman, orain pixka bat zabaldu, gero bigarren gora laguntzeko, itxasoak erabat, laugarren gotik, lehenbiziko kalera joatzen. 5 eta 30 San Juanek maniobran, Ibaikak 5 eta 37, Orioz 5 eta 41, Arraun Lagunakek 5 eta 49, maniobra ostean Ibaikak segunduren bat jandio San Juan. Iruditu zai San Juandarren maniobra, patroiak ez duela gurutza duta sartu, treneru eta Ibaikak bai, Baliza gotzera goera bat gurutza duta sartu du trenerua. 8, 9, 10, arriba, venga, ahí. Ese es equipo de Novaco. Itxasonek, orain barrura estriborrei eskatzen die lana, nabarmen. Itziar egure, daukat hemen aldamenean, Arraun Lagunak, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Beno, nola ikusten ari zara gaurko estropada eremu berri batean? Bai, guretzako dena berria da. Eremua, ez dugu ezagutzen, itxaso zabalean, lauak batera, ez gaude ditutak horrelako estropadetara, ze, ligan egiten da normalean kontrarreloja orduan. Pixkanaka, gure lekua bilatzen hasi beharko dugu, nondan. Euskotren Ligari neurri hartzen edo? Alaxe da, aurreneko urtea da, dena berria da, eta ikastea gatoz. Saria potoloa sartzea? Bai, azkenean lau bakarrikan sartzen geha, eta hoien artean egoteagu, oso potoloa, 3. urtea daukagu Arraunean, kostatzen zaigun guztiakin, material aldetik eta ez daukagula baliabide gehiegi, baina, behintzat, Donosti badauka trenera bat azeten, nesketan eta gugera. Sorterik onena, eskerrik asko. Bale, zuei. Itziar egurenen azalpena eta hor dira bai, donostiarrak hemen izan dira Gipuzkoako ligan eta izango dira bi traineruekin, baina hemen Arraun Lagunakek sartu du bere ordezkaritza. Eta berriro, maniobra zazpi ziren, gero 6 jetxi da, postera ere bai une batez, eta lehen luzean lortutako errenta mantentzen ari da orain, bigarren luze honetan, San Juan. Ari eusten ari zaio, San Juan trenera. Begiren ere, Perez patroiak zer daraman. Kamaratxoa. Gero entenatzaileak, bere hauslarketa egiteko. Horrek plano oso ona ematen du ikusteko, simetriak eta arrauna nola sartzen diren eta abar. Maialen Arrazola horranketik, ababorren, distriborrenan pescador eta gero hauslarketa egiteko. Anart Gereñoren laguntza ere badu eta badakitzu, horrelako kasutan Arraun elkarteko aditu guztien iritzia beti da lagungarri eta osagarri. Iñaki Arostegi, Orio, Arratsaldeon. Bai, Arratsaldeon. Orio, eusten ari zaiola, Ibaikari, Bai, hortxe gabiltza, lehenengo luzean 2 segundutan sartu geha, eta hainbueltan ere hortxe burrukan, 7 segunduta. Azkeneko bukaeran gaigean trabeska kolatu hori pixka bat laguntzen digun, eta gaigean Ibaika irtzeko. Egia esan, danok zaudete gaur estropada eremunek zer ekarriko duen, Izan ere, beti gertatzen da estropada eremu berri guztietan. Bai, hala da, ezagutzen ezagutzen ez dugun estropada eremu da, beti kezka horiek izaten dira, ikusten da itxaso zabalen dagoela, alde hortatik ez dut uste arazoiko ingo danik. Behar bada bai ikusten dela lehenengo kalea lehorretik oso gertu dagoela, eta horrek ez dekit, arazoak eraingo dituen edo ez, baina, ikusiko dugu estropa aurrera joan bezala. Ikusiko dugu, sorterik onena. Venga, eskerrik asko. Posizioa finkatu egin dira, garbi, San Juanek errenta ederra du. Ez du asko handitu, segunduren bat bai, baina bigarren luze honetan Ibaika ondo eusten ari da hor. Gainera azkar ondo aztertua, ondo landua zuten egin beharreko mugimendua, Ziaboga ostean
zabaldu eta hala ere, San Juan hor ondo eusten ari da. Errenta lehen luzean lortu dute. Eta orain hori kudeatzen ari dira eta fundamentuz, ondo. Ari eusten eta San Juan bere kaleari heldu egiten dio San Juanek, Gantzi Nerea Perez, bigarren da hirugarren kale bitartean. Olatua aprobetxatzen. Bai. Olatua gaur laguntzeko oso polita dago. Barruraka oso exigentea. Olatu azkar bizi hori ez da, paga bizi horitakoa. Olatu luzerik ez, baina olatu bakoitzari 5-6 pala jotzeko bai. Kalei eusten, Ibaika berearen, lehenbiziko kaletik. Posizioa guztiz finkatuta, 200 metro, ikusi helikopteroaren irudia, hemen, zuritasun horiek, Ibon, 0 kalean ditugun horiek. Horrek zikina eragiten du beti inguruan, eta horrez dago arriskurik eta bar, baina hasieran izan duguna. Aukeran, nire ustez, haitzetatik gertu jarri dute. Bueno, San Juan nagusi. San Juan darrek lidertza izango dute orain, puntu bat gehiago, Ibaikarekin duten lehia horretan, Eusko Tren Ligaren 9. edizioa. Hor da San Juan darren nagusitasuna, hor dira batelerak, baliza gorriaren ingurura hor dator, garbi, bai San Juan, 11 eta 10, garaipen ederra, garbi-garbia. Hemen da Ibaika, Ibon. Bai, 5. tostako estriboak arazoren bat izan du. 12 segundo gehiago. 11 eta 22. Hori lehenbiziko kalera. Erabat gurutzatu dute estropadaren. Hor olatuarekin. Hor da hori jo. 24 segundura. 11 eta 25. Eta hor dira donostiarrak. Hemen Arraun Lagunak. Bai Arraun Lagunak. 24 segundo gehiago. Eta hortxe, ontzidanak hor bilatuta, norabide hori hartu dute, horrekin etorri dira Ibon. Horixe eskatzen du gaurko itsasoak, eta esan da bezala lehen, ura bera doa, eta iruditzen zait, urak korronteak indarra hartzen duenean, olatuak ere, haunditu eta bizitu egingo direla. San Juanek 11 eta 10, Ibaikak 12 gehiago, hori 24 Arraun Lagunak, 24. Gorka Ibarluzea, Ibaika bigarren tokiarekin konformatu behar gaurkoan, ez da, Arratxaldeo? Bai, bigarren tokia, gaina, zoriondu San Juan izen estropada hona indu, 12 segundu, nahiko denbora da, eta bai, bigarrenak. Antza, lehendabiziko kale hori ez dakit nik nolakoa zen askok ez zutela nahi. Bai, lehenengo metroak zikinago dago, bai, hemen errebote pixka dago, gertu egidagian, baina, bai, lehenengo metroak bai segundu batzuk ero izaizkigula, azkarregi, estropada guztia zehar atzetik, kalea izango dira segundu batzuk, baina ez danak, oseak, hobekuntza punturrekin. Hautsi egin dela sailkapen nagusian berdintasuna, baina berdintasuna badago, Nik uste baiet, berdintasuna gongo da, bihar beste estropada bat, liga motza 8 jardunaldi, ez dago denbora asko, margen askori, baina, bihar beste bat, eta berriro gudara. Eskerrik asko, Gorka. Ale, zuei. Hor dira beraz jator gainera, Ibaikako ordezkariaren azalpenak, 12 segundu direla, eta azkeneko minutu terdian, San Juan darrek urra beste aitzakirik ezetz. Zerbait izan dutela zaitasunen bat, baina hor dago. Eta jator onartua, eta baleko azalpena iruditzen zait. Eta San Juan darren presidentearekin ere, hitzein behar dugu aurrera zara. Bai, aldamenean daukat, Xabier Arraraz, Arratxaldeon eta zorionak. Kaixo Arratxaldeon eta eskerrik asko. Estropada ederra izan da, eta orain Gorkak esan duen bezala, aitzakiarik ez, 12 segundoko abantaia asko da, garaipen ederra, Bai, egia da, brankaz gaine izan du da aldea handiena, Ziabogan 7 segundu ateratzen genien Ibaikari, orduan ondo erakusten dute brankaz oso ondo jundirela, indartxu. Eta geopoparian beste 6 segundu izan du dira, 5 segundu. Orduan erakutsi dute, estropara bi eremu horietan, oso ondo moldatzen direla, Bistan da, ekipo sendoa daukagula, joan dan urteko bloke berdina daukago, pixkat ere bai berritu egin da, indartxu egin da,
eta egia da, amestu egiten gaitu olako tripulazio bat izan da, batelera hobekin, berriro joan dan urteko emaitza horiek errepikatzeko. Eta gaurko garaipenak gainera, sailkapen nagusiari dagokionez, lidertza ematen dizue, lidertza puntu bateko aldearekin bada ere. Bai, hombre, beti ona izaten da, naiz eta alde txikia izan, baliogarri esaten da, puntu bakarra izatea, ez? Binon, guretzako gaurko estropada garrantzitsua zen, bihar herrira goazelako, ez? Eta han daukagu beste erronka polit bat. Joan den urtean ezin izan genien, Ibaikak erabazizulako estropaua, eta badakite batelerak irrikitan daude biharkoan eskaintzea gure herri guztiari ikurrin hori. Eta gu irrikitan gaude, ia ikuskizuna berriz ere errepikatzen den. Eskerrik asko, zorionak. Eskerrik asko zuei. Gipuzkoako Foru Aldundiaren bandera izango da bihar Pasaian, estropada eremu berezia, 6 luze eta 5 ziaboga gizonezkoentzat eta emakumeentzat 3 luze eta 2 ziaboga. Ea bandera ematea bizkor eta behar bezala jarraitzen dugun, eta egia esan, Ibon, sailkapena espero genuen bidetik, bi garaipen San Juanek, Ibaikak bat, espero genuena, ez da batak zein besteak irabaztea, baizik eta bi indartsuenak hor lehian izatea. Hori hor da, podium gainean baita ere, eta Arraun Lagunakek bere toki hartu du laugarren postu horretan. Estropada eremu ederra, ikuskizun ederra hori La Madalena duzue, Palazioa, eta hemen inguruan, esan da bezala, kontzertuak eta festagiro ederra. Eta hemen garaileak. Indar berrituta, joango dira bihar etxeko estropadara, Xabier Arraraz presidenteak esan bezala. Askotan esaten duguna, Mikel, bandera guztiek berdin balio dute, edo ligako bandera guztiek behintzat bai, baina irabazteko moduak eta motuak gaude. Gaur, San Juan darrek, azkeneko astean bereziki, Ibaika hurbildu saionean, hasi eta buka estropada egin dute, kontrolpean eduki hasieratik, lehenbiziko txandatik, txampatik, 2, 3, 4 segundo, hor 5. eta 8. minutuan egonkortu da, abantaila hori, baina bukaren ere, egurra eman dute, eta Arraun egiteko modua ere bai. Arraun eta luzea oso ondo bukatuz, eta estropada, bikaina, eta esan daiteke Ibaikak gerra eman diola, ziaboga ostean, nolabait estropada lausatitan banatzen badugu, 3. hortan, bigarren luzearen lehen metro horietan, hor parean izan dira, hurbildu ere bai une batez, baina bigarren luzearen bukaeran, hor San Juan darrek beste pausu bat eman dute. Hori da, 7 segundu ziren, ziaboan uste dut, eta gero 5 segundora ere jarri da, eta azkeneko momentu terdian, pare ego dituzte, baina ez, inolako aitzakiari gabeko estropada. Gogoratu San Juan dela, azken 3 urtetako erregina, 2014, 2015 eta 2016an, patererak izan dira, Euskotren Liga horretako jabeak, nagusiak, eta hortik doaz, aurten itxura ona mantenduz eta puntu bateko errenta, gaurkoa gogoratu, 3. jardunaldia dugula, guztira 8, bihar Pasaian izango da, Gipuzkoako Foru Aldundiaren bandera, hurrengo asteburuan Getxon eta Zierbenan, eta azkenengoak Zarautzen izango dira, abuztuaren 19 eta 20. Dira garaileak, eta aurten gura bezala hartu nahi dugu, garailea berriro hor, zuei aurkestea eta hori egite. Eta izenak ere azkeneko urtetan hor punta-puntan dabiltzan arraunlariak, eskarmentu dunak, bere ibilbide osatzen ari direnak. Hor da, San Juan darren patroia, Nerea Perez, eta bandera aztituko du orain pozaren pozez, txapel dotorea ere bai, hor da, txapelarekin patroia. Motila Sagardo ere bai, hori aldatu egin dute aurten. Bai, hor mototzarekin eta txapela hor kokatzeko koskatxoren bat bai, baina argazkirako jarriko da, bero, motore asko. Zorionak da, San Juango batelerei hortxe dira bandera aztitzen, garaipen ederra, garbia hemen Kantabrian, Madalen aurrean, Sardineroko abra honetan egindako estropadan eta leia ederra, leia polita, garaipen borobila, inolako aitzakiarik gabekoa. Patroia berriro ontzira, eta berehala ikusiko ditugu Arraunak goian dituztela, irudi horrekin emango digu amaiera gaurkoz emakumeen lehiari, esan bezala bihar Pasaian portu barruan,
erabat ezberdina den estropada eremu batean izango da laugarren jardunaldia emakumeentzat aurten Ibo. Behar bada, egutegi osoko estropadarik bereziena, zergatik, emakumeek hiru ziaboga egingo dituztelako, eta gainera... Hiru luze eta bi ziaboga. Hiru luze eta bi ziaboga barkatu, gizonezkoek 6 luze eta 5 ziaboga, Pasaiko zulo hartan, bai, orduan gainera itxasberarekin, urrikeragarri gogorrak, eta hauentzako biharko estropada oraintxe bertan hasten da. Hortxe dira ba, San Juan darrak. Eta abesteko gogo ederrarekin ere bai. Lasai eta presari gabe jokatzen ari dira. Orain bai, goletetatik arrauna hortxe askatu. Eta une batetik bestera ikusiko ditugu arraunak oian dituzte. Hor garbi ikusten da, nonde sartzen den itxaso. Orionak batelerei. San Juan garaipenaren jabe eta lider. Hor arraunak, esan beharko dugu. Bai horixe. Eta garaipenaren irudi honekin Jaun Andreok iragarkientzat, babeslentzat tartetxo bat eta berehala gizonezkoen lehia hasiko da. 7. jardunaldia izango du Eusko Labeligak hemen Santanderren, Kantabriako hiriburuan CaixaBank banderaren 5. edizioa izango du. Berehala.